Kaixo, zera zaude? Hemen etxean aspertuta. Ni ere, horregatik deitu zaitut. Eguraldi honekin ezin da zer egin. Badakizut zer egin dezakegun. Zer? Sansoamenin, gazteleku bat ireki dutela esan dut. Eta zer da hori? Ez dakit, baina Instagrametik bideo bat dago, bidalko dizut. Ados. Etxean aspertuta zaude? Zato Sansomendiko gaztelekura. Filmak ikusteko eremu eroso bat dauzkagu, eta lagunekin jolasteko mahai jokoen gunea. Gainera, bilarra, futbolina edo pingpona dituen joko gunea baita ere. Erlasatu nahi duzu? Etorri gaztelekura, bertan ere lasai egoteko gunea daukagu. Sansomendiko gaztelekua. 12 eta 16 urte bitarteko gazteentzat, aste buruak pasatzeko gune berria. Ikusiko dugu elkar bertan. Animatu zaitez! Ikusi duzu? Bai, itxurona dauka, pasoko gara eta ikusiko dugu zera nagoen. 10 minututan zure etxean. Ados.